Bai, hori da, gu joan ginen ara, Real Unión talde gogorra horren zelaien galen, eta, bueno, zero bi jarri ginen, beste golen bat alizien genuen sartu, baina, bueno, ezkenen eurek oso talde indartsu da esan zumuden, eta ba, bi eskuineko zentrotik ba, gola sartu eskuden. Bai, hori da, justo honek aurreko bi partidak oso gatzak izan dira bat Albaceten irabazi genuena beste talde batek ez baina irabazi, eta galen, oso talde indartsu baten kontra, ba, puntu bat atara genuen. Da horre lau puntuek, ba, urrengo partidako ba, indiarra asko botezko. Ba, bueno, Zubietan talde asko mozela, ba, nik uste dut etorriko dela, ba, itxaroten apur bat eta topaten, ba, balo ilusiek eta haber bat ematartzen duen, baina bestela guk gure lana daki usin den, gure jokoa eta hori topeko guk. Bai, honek azkenengo hiru partiduk ba, talde gogorran kontratuak asko ez da, baina, bueno, oina moroita deko hemen zapatuen, eta nahiz eta behien joan, ba, berdin duz, hemen danak altxue arrazoak emon, eta bueno, guk bako guzlan inpartio eta hiru puntuen bilo jongo gara.